Azenario eta erremolatxa guztiak dena ondo, dena mundongo. Gaur gai serioarekin gatoz. Gaur sexua zitzekingo dugu. Entzun esaldiago. Zu gozatzean plazer hartzen duenak follatu gozaitu gondoen. Eta euskaraz follatu nola esaten da. Gainkatu, nyakatu, txortan egin edo follatu. Zuk gozatzean plazer hartzen duenak nyakatuko zeitu ondoen. Esaldi horrekin hasten da Klimaz Club liburua. Liburutegiko irakurle taldeetan sartu beharreko liburua. Gizon taldeetan aztertu beharrekoa. Badago nahikoa motibo zarautzen ere Klimaz Club talde bat sortzeko. Klimaz Club talde bat sortzeko? Ez. Sexua zitzaiteko narekin ez kontago, eh? Izan ere, sexualitateari buruz ez dugu inoiz hitz egiten. Tabua beti dago hor eta hemen eta hala ere, leku guztietan ageri da sexu hitza. Ez dugu gure bikotekideen gorputza ere ezagutzen. Ez dugu gure gorputza behar bezala ezagutzen. Zuk asmatuko zenuke klitoria marrazten? Zakil bat marraztuko zenuke baina klitoria? Bidali zure marrazkia lehendakaritza abildua euskadi.eus helbidera eta nik neusinatutako kondoi kaxa baten zozketan hartuko duzu parte. Tira, sexua gauza importantegia da bazterrera usteko, plazer hartzeko modu berriak ezagutu eta esploratu behar ditugu. Bestela, behin eta berriro errepikatuko dugu esena berbera. Nyakatu. Baina nola egingo dugu ba beste modu batera inork ez errezplikatu ez badigu? Gainerako bideak ikasi nahi dituenak hementxe liburu ederra. Sormena behar dugu, sormena eta askatasuna. Probatzeko eta jakiteko zer den, Pou Blop Wiz, Anus Vestibulis, El Capitán Garfio, Tutti frutti, flok, flok, edo puk, puk. Artu dezagun denbora behatzekin, ahoarekin, begiekin eta lastanekin, plazera lortzeko eta plazera emateko. Eta gogoratu, bidali marrazkiak eta zorte on zozketan. Bla!